Eskerrik asko, mi esker. Iazki, aurrekoan joan itzen trago batzuk hartzera zakuarekin. Arraroa, bai. Bilutzeko zakuarekin. Bai. Parteka geratzen gara eta pizka kontatu berak ere. Zer dino? Ze sensazio. Esan nion, noizko, denak zain dauzkazu, gauzkazu. Bai. Esan nion. Da berak? Berak, zuzen, baina ez azakua zure oraindik. Esan nion, zergatik ez zuzu oraindik dirurik banatzen? Eta esan, lehiakidekin, faltazaik zerbait. Eta ni, nola zerbait? Begira, esaterako urtsieta joan, ari gira etengabe harrimatzen, gerturatzen, 11ako osatu dute eta... Bai, aitortu zidan sekretua. A ber. Nahi du, zakuak nahi du, lehiakideak berari irribarre gehiago egitea. Lehiakide irribarretsuak nahi omen ditu. Ikustagun, gure lehiakideak datozela mesedez! Urtsite Iban, Eider eta Joritz, Jon eta Izar gure lehiakide berriak. Ba, ez dakinik zerrezan. Begira, ikusi? Noiz pixka siniestroare bada, zola? Bueno, igual urrengoan esango dit, irribarreak baina naturalak, nahi nituen. Dena ezin da. Dena ere ezin da. Esaio zuzaguari, ze... ez dago erraza, Ez. Zenbat 11ako, urrezko galdera, eta mentxe gara, Urtzi eta Iban, 16. saioa? 16. saioa, txalo bero bat, ez ez? 2.550 euro pilatuta, baina oraindik ezin irribarre lasai egin. Ze falta zaigu, Iban? Zakua. Zakua. Bai. Zakuari irribarre egingo diogu gaur. Saiatuko gaitu. Ea irribarre politoan, mesedez? Ze polito. Sorte hor, animo Eskerrik ditu. asko. Zakua eta ondo pasaldala. Ondo. Bai, Eider gure guluri. Animatzeko. Eider eta Joritz. Txalo zuen zabe, etorri eta sailkatu, Eider, bigarren miluze, zeuentzat? Zemuz? Ondo, lasaiago gangon. Lasaiago. Joritz etorri eta ematen duelako gogu ez da aurrera egin eta lekotxu hartu. Zemuz gaur? Ondo. Bueno, gogoratuko dugu, horiotik datozen lagunak, Eider eta Joritz, gazte-gaztetatik, lagun, umetatik. Txiki-txikitatik, bi urtetatik. Txiki-txiki zer da, bi urte? Bi urte. Ikastolan, seginanetik. lelauko egunetik. Bai. Ondo. Lemiziko elkarrizketan nolako izan zen? Olako zerbait. Baba. Hori da, polita. Eider Joritz eta zelburu jarriko dugu, hemen zakuak banatzi bada helburu handia, baina... Zakuan bilagoaz. Zakuan bila. Zakuan bila hauek ere, oso ondo, ongitorri. No. Jona Izar, bikote berri bat gurean ongi etorri, zer moduz? Herri asko. Ondo. Nondi gatoz? Bergaratik. Bergarakuak. Bai. Biak ere, zuen arteko lotura, Lagunak. lagunak, zuek ere, bi urte Txikitatik. zenitu zenetik, zuek ere? Igual 3. 3, ba, desbaina, beste maila bateko harremanak Bai. sortzen dira hor. Jone, euskal ikasketetan murgilduta, niluzerako interesgarria hori, Bai, baina astuta pixka be bai. Baita, zema demora daba, ikasketak amaitu genituela. Gutxi, urte eta... Fresko behar lukete apuntek, Ez. beraz. Izar zu berriz? Ni filosofia ikasi neban. Begira. Baina nahi zenuke lan egin, Liburu zain moduan. liburu zain moduan, Bai. Egia, liburu zain ofizio hori. Liburuak zaintzea gainera, ez dira asko mugitzen liburuak ere. Nire ofizio topetako bat be, bai, Ezta? benetan. Polita, Ba, polita, zaintzen polita. die, zaintzen die. Zaintzen dira, Bai. zalantzari gabe. Eta gero polita, Jonek esan digu, bueno, zuk izan 23 urte dituzu, baina, ispirituz, Horretara. Ez. Hemen Hori dio- berak esan zeo. espirituz oso senyora naiz, 70 urteko Andre baten ispiritua daukat. Hori Izar da. Ez, hori berak esan da nire. Azutaz, bale, Izar zergatik diozu hori? Ez dakit, honena bere galetzia, Galetu diot eta ez diderantzun horregatik, ni alternatiba bilari naiz. Bueno, Kartazokun eta landarietan Bai. oso gustura moldatzen zarako. Hori da. Jone, bizokara hor, ja, Bai, ezta? lagun, aizpatasun hor. hirugarren adinean daukazu espirituan, Hori da. nolabait? Ez, Polita, bidino, hori. Bai, bai. kartazokun da landarietan. Gozo, lasai, Ondo. lasai. Eta Izar, zutaz Jonek esan du berriz oso barregarria zarela. Eta oso ondo pasako gula zurekin. Bueno, Ia, ba. Animo, bikote, Ongetorri, zorte hon. bikote. eskerrik asko. Arrotute zauz? Ni pixka bat. Arrotute zauz? Pixka bat, bai. Ia ba. Ikusten? Zeba, Zakuagatik? zakuagatik? Eta publikoagatik? Publikoagatik. Laskola ikastolako lagunak. Eta gari garesti euskategikoak. Dego deizuela. Erritxidiek eta Bai. antxoia, kurtsuek. Zebre ikastoli da? Lotxatu egin naiz pixka bat. Bai, zebre ikastoli da laskolan. Bai, hori da, bertatik atera orduen, nintzen ni. Errikidik eta ikastolak Zuek segi horrela, ikusiko duzu gero, Venga, txaluk orain behar duz. Bai. Zakuan, gaur, adi, 32.765 euro. Zer da hau? Arrasto, gure lehenengo probarekin hasita, puntuak ibiltza helburu,
Urtziban, lehenengo taula, zeuek erantzuten lehenak, eta nola dino lehenengo taulako lehenengo arrastoak? Bianka baino gehiago ditut. Agurea. Ona, Eider Joritz? Egun zangoa. Jon Izar? Aulkia. Denak onak, Urtzite Iban? Erabilia sentitzen naiz egunero? Maia. Eider Joritz? Paso. Jon Izar? Oea. Kuadrilan, 3 gara. Pista hona hau. Tripodea. Eider Joritz? Sofa. Jon Izar? Paso. Paso. Hau hobi esango nuke. Aspertu egiten naiz, janaririk gabe. Oso ona. Horreko guztiak ere lotu. Bai? Urtziban? Sardeskak. Sardeskak. Zora barri! Bai, oso ondo. Oso ondo. 70 puntu zuentzat, dikote. Bale, bigarren taula, Eider Joritz, zeuek erantzuten hasi, eta lehenengo arrastoak dio. Dantzan, jarriko zaitu, ziur. Musika. Jon Izar? Gitarra. Urtziban? Kiribak. Kirioak dantzan. Eider Joritz, ez ditugu denok. Paso. Paso. Neskak? Kilikilixak. Kilimak. Bai! Oso ondo! Kilikilixak! 90 puntu zuentzat. Ondo! Bai. Kirioak dantzan izan zaiteken bai. Baita, ne? Badakozu? Nik hemen saietxetan. Badakozu? Bai, benetan. Nik hankatan, bai ez Bai, dut. Zuek? Ez zinikutu. Hau izakuan dituzte kilimak. Bai, zeo zer bai. Bale, 3. taula? Neskak, ondo, puntuak bilduta, 3. taulak. Lehenengo arrastoak, begiak ditut, baina ez dut ikusten dio. Satorra. Urtziban? Trena. Eider Joritz? Fokoak. Gaztea ba naiz, betiko izango naiz. Paso. Urtziban? Paso. Paso. Eider Joritz? Paso. Paso, paso. Horraitzean. Jon Izar, asko begiratzen naute. Bengarrastonak 3, Ispilua. Urtziban? Islada. Eider Joritz? Estatu bat. Estatua. Estatua. Jon Izar? Klon bat dut munduan zehar. Gerturatzen ari gara, Paso. Urtziban? Aku. Ilargia. Eider Joritz? Doli ardia. Kronari bakarrik helduta. Jon Izar, beti nago Markorekin. Tximinua. Markorekin. Poloa. Eider Joritz? Hori zan erat. Ke ba. Mona Lisa lehengusina ospetsua da. Honekin bai. Ez dakit, ez nagon. Paso, paso. Argazkia. Kuadrua. Batzuk eta bestiek asko Bai. bildu zarete. Azkena, museoak bizitatzea dut afizio. Markua. Marko eman dizu neuk. Urtziban, argazki ez, zer? Margolana. Eider Joritz, kuadroa ez zer zehazki? Artelana. Erretratua zen, ez dugu punturik? Retratua. Banatzeko. Guztik eta ibanek berandu xeago ikusi dute, baina berandu egi, ordurako. Retratua. Atera ere aterako ditugu batzuk ba, tarteka. Miluzera etorrita gero ere bai.
Imintziokar jarriko zaituztegu orain, erretratuaren egitea tokatuko da, kaso Urtziban hartu lekua zuek. Eider Joritz, bezaldean, puntua behar ditugu, Bai. A ver. Denbora. Banatu ondo lanak, eta hasi. Pertsona. Medikoa. Erizaina. Bale, Oso ondo. Teleskopilua. bale. Ia bikotek Yoga. egitekoa. Yoga. Eta? Yoga erakusten. Yogako ikaslea eta irakaslea. Zoragarri. Bai, oso ondo. Hau da, hau. Oso ondo. Bi taldeen arteko tufi-tufi eginda, gelan. Egoten zarie batera? Gauzatxoe kontaten, bata bestiri? Bai. Eta horri, tufi-tufi esaten Bai, zaio, eh? edo... Bai, edo tiki-tiki, edo edo dela. naizune, edo tuki-tuki, Baita naizune. ere. Irurogeina puntu, oso ondo. Aldatzeko zan, Ondo. aldatzeko zan. Eider, Joritz, zuek ere tufi-tufi pixka nahi duzu, Jon eta Izarrekin? Bai. Puntua nahi ditugu, batez ere. Hori da. Hartu lekua bitaldek mesedez. Ia ba, kimika hori nabaritzen den hemen, edo sortzen den. Denbora. Hasi lanean. Serran, motosierra. Motosierria. Bai. Arraularitza. Piraguan. Kaiaka. Ez. Kanoa Txalupa. bat. Olatuak. Segi probatzen? Antzeko, agertu gabiltza, Paracaidismo. Ez, hor jaurru. Padel surf. Ez da ere? Kaiaka, piragua. Ez, beste bat. Piraguismoa. Ez, ai. Waterpolo. Bueno, Ez. Jone, ondo ari zinen? Olatuak hartu. Ez. Ez da kaiaka, ez da piragua, zer da? Ez da... Ai, Tabla. Ez. Tabla. Hirugarrena. abeslari bat. Bai, eta eta? bere fana. Ez teknikoa. Bai. Soinu teknikaria. Soinu teknikaria oso ondo. Bai. Eta azkena, falta zaigu? Ai. Zer da hori? Belero bat. Ez. Txalupa bat. Ez. Eskaile, a ber. Belauntzia. ai, rastina. Rastina. Hartu lekua. Bertzuan bider arte, zer rastina. Zer rastina. Ez, raftina zu ezagutzen? Inauko? Bai, Ah? bai, baina. Begira, raftina zen. Egin zuen duena, justu hori zen. Bi berrogeina puntu bitalentzat. Egin dugu rafting pixka bat gixeago, Jon Eizar. Bai, beste ez hartu lekua. Urtziban, beste aldean zuek. Berriz ere, 3 behar dituguta. Denbora. Begiratu ondo, Banatu lanak. Txan. Eta, hasi horren. Katiuskak, Bikain. txikia, mokoa, atea, Ba, oso ondo. Vale. 52 segundo. karta, Bai. jaten ari dana. Zerbitzaria. Menua, kamareroa, Pero, Ean eskak egin ondo ez dena. sukaldera, zerbitzaria eta Ordaindu, bezeroa. bezeroa eta bezeroa eta... bezeroa bai. Eta dendaria, Beste zein da? Sukaldaria, Ez. kamareroa, kobratzailea... Adierazi ondo neskak mesedez keinu bidez. dastatzailea, ez dakit. Ez, bezero batetik, bestetik. Ia, egin azeratik, hori da. Bai, Banatzailea. bai. Ba- Banatzailea. Zenari eta- banatzailea. Ai. Baina, biak parez pare jatxit, jarrita hauek jatetxean daude, oze gertatzen da. Iritsi motorrean hori da. Ondo, 360 puntu. Bikain. Haupa. Iritsi da, motorrote iritsi dira eroglifikoek. 2 eroglifiko dago. 3 taldeentzat, Urtziban, taldekako lana, barriro be zeuenera, eta zu lehenengo eroglifikoak dio, denpora, zein doa lehenago, punta edo, Gela, ez? poa, apoa, Bale? apoa, zupoa. Poa bai, zer egin? Orpoa. Bale. Bai. Apoa silaba da genuen. Apoa harik ez daukagu markatuta, poa. Hor poa.
Bale, ederto. Bari. Orpo punta. Hori da, aurrera eta itzulia. Orpo punta, Aurrera eta itzulia. Bai, Las, txaloka, gira, katabi, buelta. Ani beti, na. Guk letra gartzen genion. Ah, Osa, ba, gizue. Ez harrotu. Bigarren eroglifikoa denpora. Yoga eginez indartu dut. Ab. Abdominalak. Abdominala. Bai, oso ondo. Oso ondo. Ab. Eta ab hori behar genuen, hasierie. Domi, na, sodioa, eta la, abdominala. Oso ondo. Zaila eroglifikoa, Ia abdominalak egitea bezain beste. Uf, kostata. Sekula probatu. Ez probatu. Ze kristo, puntu zuenta. Gero esaten da, probatu ez duenak ez dakit zer dena, eta, bueno, abdominalen kasuan utzi pasatzen lasai. Bai. Eider Joritz, abdominalak eun abdominal edo bi eroglifiko? Hieroglifiko. Aukera bai. Zalantza barik. Ados. Zalantza barik, leku honien zauzi orduen. Lehenengoak dio, denpera. Ondo ezagutzen dugu. Bai? Beta. Bai? Menta. Kobeta? Kobeta menti. Kobeta mendi. Bai? Bai. Bai? Koko erdia, ko irakurtzen dugu, ko beta letra, eta menda derekin. Euskaraz, eta hori igaitxik aldatu, eta kobeta mendi. Oso ondo. Abdominal oso suabea izan da. Kobeta mendi, baina asmatu egin dugu. Bigarrena denpora. Bidean erori zait. Norra? Txaloa. Txaloa. Txa, badana. A ber, norra? Txamagoa. Bale, txan. Txambo. Behien? Zer da hori? Txambota. Ez, zer da? Globoa. Ez, txiklea. Bai. Txan magoa, txan, txiklea, txi, ez, kle, bai, a, ez. Txan, kle, ta, eta ikurra. Txankleta. Txiklea lertu zaigu. Mutur parean. Baina aurreko ondo eginda. 50 puntu zuentzat. Jon eta Izar, iritsi da zegoen txanda. Ondo, eroglifikoek, asmatzeko gogoz? Etxetik batzutan bai, Oso ondo. baina hemendik ikusiko da. Hemetik ontsi ikusiko. Izar Jone sorteon lehenengoak dio, denpora. Nire lankidea ez da. Manipuladorea, ez. Manipulatzailea. Bale. Bale. Superman, superrik ez. Man, tipulari tekenduta, ipula manipula, atza, eta hilea. Manipulatzailea. Oso ondo. Guk ere hemen ez daukagu halakorik, Dena jatorrak eta hala hobe. Manipulatzailea zer da? Nahi dago nahi txadagoena? Lortzeko gauzek? Arriskutsua jende hori, Bai, kontuz. Bigarrena, denpora. Lan egiteko behar ditut. Tresnak. Oso ondo. Cervantesek iruri, 1, 2, 3. 3 eta sodioak nak. Tresnak. Oso ondo. Eta bitik? Bi. Mutu! Eta txalo gehiago jarraian, txaloki berri bat banatzera guazelako, badakizu tarteka horrela euskal kontuei referentziak eta egiten dizkietenei txalo jotzeko joera daukagu hemen, joera ona gainera. Kasu honetan, historia bitxia berezia, polita kontatzeko modukoa da, Oskar Alegria, zinegile nafarra, estatu batuetan izan da, bere azken filma aurkezera joan da, Telluride-eko zine jaialdira. Zondo? Eta bertan, topo egin du Werner Herzog zinegilearekin. Antxe ikustitzak ezue argazkian biak tertulian. Kontua da, Herzog jaunak aitortu diola Alegriari euskeraz erabat maiteminduta dagoela, euskararekin erabat maiteminduta. Amerikarra da bera? Gehiago da. Aitortu dio, bekeko finala birritan ikusi duela oso osorik. Tutik ulertu gabe. Euskara entzute hutxagatik. Wow! Hemengo batzuk ez dira joaten, Wow! eta atzerrian nola gabiltzan. Bego deizula, Herzog! Eutxe horri! Bai, kostia miluze! Hori ba? Kostia miluze! Ez du beste irauten, harina da. Ondo? Kantatu egiten da. Kantatu egiten da, esaterako, Ider Joriz, publikoa ja prest dago, zuei laguntzeko. Baina hasi zuek hasi behar duzue. Iruduzeko esku, bai? Nahi duzuenean. Ia, bai.
Sintonia jarriko zu edo. Bai, Ba, zuek? bat, bi, eta hiru. Mi Luzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Eta Werner Herzogek telebista itzali du. Lastima. Eta igual nahiago bertsoak, esan du. Urrengoan hobeto, lasai, pixkanak ari gara. Hemen, baize, urtzita ibanekin amore eman dago dira bat. Eskatu aurretik esan dugu. Hobez. Bai, ez da? Bai. Lehenago abdominalak, abesten hasi baino. Ez, lehenago bestu. Vale, bueno, badako hurrengorako, zerbait. hurrengorako. Lehenbiziko eskua zuentzat. Eta anuntziatua, lehiakideok kontuan hartu atxotitza. Aurrera. Ze musika talde ez da ondarribikoa. Sorotan bele, beti mugan dut edo beira. Beira. Beira? Oso ondo. Bai. Bikain. R. Bigarrena. Zein musikarik gomendatu du euskal kantu hau BBC irratian? Lehenengo aldia, baitaren eskutik, sartu nintzenean. Bryan Adams, Elton John, Bruce Springsteen edo Iggy Pop. Iggy Pop. Iggy Pop. Sekulako dokumentua hau, Bai. Eskatu zioten alako gustoko zituen kantu zerrenda bat eta egiteko, eta aipatzen du Brigade Loco. From Bergara. Gipuzkoa. Horrela esan du. Bai. Oso nahi zuek entzun duzu, ez da? Oso ondo. Bueno, I. letra kopari. Hori da. Aurrera ingo dugu, noski. Nor da argazkiko kirolaria? Lucas Egibar, Ander Elosegui, Inigo Peña edo Xavi Fernandez? Ander Elosegui. Ander Elosegui. Zaude hauek barkatzeko, Opa zuek, K. Atxotitz bat, hortxe gordeta, laugarren errondara salto. Nola esaten diote bufandari mundakan? Bofotola, gortala, gorrotoloa edo gorbata? Gortala. Gortala? Ez, errebotea. Gorotoloa. Gorrotoloa. Hori bai. Oso ondo. A. A, mordo bat. Eta ez dakit, Eider Joritz, askatu nahi duzuen? Ez da bat ere. Urtzi ban. Herritan jaio zen Axular idazlea. Saran, Zugarramurdin, Urdazubin edo Ainoan. Saran egon moan. No, Saran egon moan. Ez, arrazoi. Ba, Sara. Saran. Saran? Ez. Ainhoa. Ainoan? Bigarren errebotea. Urdazubin. Urdazubin. Oso ondo. Oso ondo. Eta Jon eta Izar. N. Erne. Zuek ere askatzeko aukera egitako. Zuek, komodina jokoan? Kontutan hartzeko atxotitza, ez? Urtzita Iban, zuekin berriz ere. Ze albumetan dago Xabier Solanoren kantu hau? Solano, Ereñotzu, bi edo sorginak. Bi. Bi? Zuzena. Ereñotzu. Ereñotzu. Hori bai. E. Eta hitz batzuk ondo. Iera bat itzulita. Eider, Joritz, saiatu nahi? Ez. Aurrera ba. Urtzita Iban. Zein talderena da disko azal hau? Audience, Sua, Willis Drummond edo Azken Trena. Audience. Ez da zuzena. Willis Drummond. Willis Drummond eta azte diskoa. Oso ondo. Ala ere izenekoa. B. Eider, Joritz, saiatu nahi? Txone? Joritz Baikor. Orain behar genuke, dena den? Vale. Ez. Ez? Paso. Pasoa. Mandarina, jan bitarte. Nola egiten du errotak? Trikatraka, tikitaka, trakatraka edo karrakarra. Trika-traka. Ez da zuzena.
Bai? Karra. Karra? Ez da zuzena? Traka. Traka. Baz, errotarik ez daukazu edo? Tikitaka! Hemen ari gara gu ere, erronda tikitaka. Kontaka, kontakatilu. Kontakizuna kontatzen. Kontakatilu. Publikoa zoratu. Zetalde entzun dugu kantuan, Sonakai, Kilimak, bat gehiago edo danba. Sonakai. Ez. Kilimak. Euskal rumba. Euskal Herriko rumba. Eta honekin? Irabaziak hankak harin eta berritxuak mingaina luze. Zuzena da? Bai! Oso boko boina zuentzat! Ondo! Ikain! Eider Joritz, komodin bat eskuratuta, bigarren eskua beste buena izango da. Ederto, erreboto horretan komodina ere eskuratuta. Guazen, bigarren eskuak dio. Falta zaizunean kontuan hartzeko. Talenengo galdera da. Zenbat neurtzen du San Franciscoko Golden Gate zubiak? 2,7 kilometro, 1,5, 0,8 metro, 3,5. 3,5 kilometro. Errebatean, eskak? 2,7. 2,7. Osondo. Talenengo letra Z izango da. Baurrera goaz, Eider eta Joritz. Eta galdera. Ze filmetako fotograma da hau? Ander eta Jul, Loreak, Oreña, La Trinchera Infinita. Oreña. Oreña, osondo. Kolda almando zen, Oreña. Ah. Aurrera guaz? Eskatu? Aurrera. Nola jarraitzen du kantuak? When the eloquence escapes me, their logic ties me up and rapes me. De de da de do de do de da de da. Txalo hori bat diazkiri. Ezik eta berezia, nakazu ya. Konbatibatuta. Eider eta Joritz? Aurrenekoa, de de da. Bea, kanta, Joritz. De da. Ez dut egin de da. Ja, nik ere. Tipetxo Bai. Oso no. The Police. Da. Oso ondo. Eta te bat agertu da. Bueno, te batzuk agertu Aurrera da. goaz. Jarraitu. Nola esaten da? Panpina, erronkarin. Txurruna, pontxa, papontxa, txupina. Pontxa. Zuzena. Oso ondo. Aurrera? Bai, jarraitu. Ze liburu ez da, miren agur mea berena. Azken etxea, kristalesko begi bat, astalaren kodea, izar bat zopan. Azken etxea. Azken etxea, Arantxurreta Bizkaierena, oso ondo? Guazebi, miren agur eta Arantxa. Ka. Falta zaizunean kontuan hartzeko. Jarraituko dugu? Bai. Nola izena du gozaren kantu honek? Zaude lasai, rimel, amets gorria, amasei, eskailera. Zaude lasai. Garra batea, Jon Izar. Rimel. Oso ondo. I. Vale, saiatuko ga. Ederto, eskua. Askatzen saiatuko dira, Jon eta Izar. Daukanari ez eskatu, maite zaituenari baizik. Zuzena da? Hau ba, komodina! Oso ondo! Ederto. Zakurik irabaziko espazen dute beraz, badakizue. Daukanari ez. Maite zaituenari eskatu. Beste esaldi bat, esaterako. Jon Izar? Hauxe zuena, gozen.
Jaitsi ere egin behar da, dio enuntziatuak. Zein hiritan jaio zen Simone de Beauvoir, idazle eta filosofoa? Lyon, Paris, Marsella edo Londres? Paris. Paris? Bai. R. Aurrera. Zeinek zuzendu zuen Ratatouille filma? Brad Bird, Glenn Keane, Mamoru Hosoda edo Pete Docter? Mamoru Hosoda. Ez da zuzena? Glenn Keane. Glenn Keane. Hori ere ez? Brad Bird. Brad Bird. Hori bai. Ze polita pelikula, Kri, kri, inok ez da Ja. ikusi. Zuzu ikusi, Inok Ratatouille? ez da ikusi. Ah, Eta polita alda. Esan, ba, jotxalo, mesedez. ai, ez da ikusi. Oso polita, Ez da ikusi. Oso polita. Bai. Eta honen bestez, askatu nahi duzue? Ez, mesedez. Jona Izar, aurrera. Ze jonaian ari naiz grabaketa honetan. Pretty Woman, Titanic, Thelma eta Louise, ederra eta piztiako soinu da. Titanic. Oso ondo, Wow. argi eta garbi. Ezinbesteko ikusentzunezkoa hori, Oso ondo. Ge. Oso ona, aurrera bikote? Bai. Nola esaten zaio nortasun handirik gabekoari, antzuolan, karrala, kaskala, kamala edo kabala? Kaskala. Kaskala? Oso ona, Antzuen neskak. inguruan. Ka? Kaskalaren K. Orain di nahikoa ez da kaso? Ez. Segi ba. Ze urtetan jogatu ziren Olimpiar Jokoak Rio de Janeiron? 2000 garren urtean, 2008an, 2016an edo 2004an? 2016. Bai, Oso ondo. jeitsi ere egin behar da. Dio enuntziatuak. Eta hau ere atxotitza da. Bale, saiatuko ga. Bai? Ia ba, bigarren komodina jokoan. Eskailerak ez dira beti gora egiteko. Zuzena da? Oso ondo. Bikain! Oso ondo, neskak. Bigarren. Komodina eskuratuta Jonek eta Izarrek markagailuak onela ditugu. Momentu honetan, 380 puntu. Urtzik eta Ibanek komodinik ez. 360, Eiderrek eta Joritze komodin bat. Jone Izar, 460 eta 2 komodin. Baldeak eta komodin horiek oso baliagarriak izaten dira, zein da zuzena? Buruz burukoaren aurreko azken probarako. Urtziban, erde biluzik, gatoz, komodin barik, aspaldiko partez. Lehenengo erronda, zeuek erantzuten lehenak, 11 kontzeptu hauetatik, 8 zuzenak dira, hoiek zeintzuk diren jakin nahi dugu, Izarren hautsa, abestiko hitzak. Lana, bizigai, inguru, jakintza, egia, lege, sasi, txoria, ametsa, bele, eguzkia. Bizigai. Bilakatu zen bizigai. Eider Joritz. Lana. Lana eginaz, goaz aurrera. Jone Izar. Jakintza. Jakintza eta argia. Ametsa. Ametsa. Gure ametsa arrazoi garbiz egizatuko dutenak. Eider Joritz. Egia. Egia. Borroka hortan bizi da eta hori du bere egia. Jone Izar. Sasi. Sasi. Sasi zikinak Inak behingo behingo zerreta. zerretan. Urtziban. Lege. Lege jaso matzazia. Lege. Bai horixe, bide ilunak nekez aurkitu lege berriak, noiz baita erditu? Hiru akatsak ditugu hor, eta... Zuzen, bakarrak. Eider Joritz, zer egingo dugu? Eguzkia. Arriskatu, eguzki erantzun.
ez da zuzena. Ez, martxa baten lehen notak Jon Izar bakarra, geratzen da. Komodina. Komodinak dituzu, Komodinak horretarako dira. Osondo. Erabiltzeko. Inguru. Gizona bat inguru latz bat. Zuena lehundu da pixka baten 50 punturekin. Txori eta bele ez, bale. Lehenengo erronda eginda bigarren errondara goaz. Eider Joritz, zeuk erantzuten lehenak. Eta bigarren erronda honetan, 80ko hamarkadako filmak. Jakin nahi ditugu. Pulp Fiction, Thelma eta Louise, Pearl Harbor, Fargo, Misioa, Bildotzen isiltasuna, Top Gun, Sister Act, Jurassic Park, Forrest Gump, Notting Hill. Notting Hill. Notting Hill. Horita emeretzikoa. Hugh Grant eta Julia, zederra. Neskak, Pulp Fiction. Pulp Fiction. Osondo. 94 lana. Jurassic Park. Jurassic Park. 93koa. Eider Joritz. Top Gun. Top Gun. Arinagokoa da. 96koa hain zuzen. Berrondatik kanpo geratuko dira Eider eta Joritz. Jon Izar. Fargo. Fargo. 96koa hau. Urtziban. Forrest Gump. Forrest Gump. 94an egina. Jon eta Izar. Pearl Harbor. Pearl Harbor. 2001koa da. Urtzitiban bat asmatuta, planto egiteko aukera edo taula osatu. Bildotzen isiltasuna. Bildotzen isiltasuna. 91koa. Oso ondo. Bat zuzena. Bi. Zuzenak eta bat, okerra. Bai. Venga, Thelma y Luis. Thelma eta Luis. Oso ondo. 91koa. Bai. Sister Act. Baiokatu azken eraino eta sisterratekin. 92koa, 150 puntu. Oso ondo. Jon Izar, hirugarren errondara goaz, zeuek asmatzen, erantzuten lehenak, komodinak oraindik, zuen eta Eider eta Joritzen markagailuetan, Gaztea maketa lehiaketako irabazleak nahi ditugu hirugarren erronda honetan. Aukerak, EH Sukarra, Sara Zurza, Sorotan Bele, Raitz, Sea Maiz, Asgarz, Gatibu, Lain, Zain, Belako, Eskasti. Hiru okerrak, 8 zuzenak. Sara Zurza. Sara Zurza. Finalista izan zen, 2021an. Berrondatik kanpo geratuko gara, neskak? Irabazi ez zuen irabazi. Urtziban, EH Sukarra. EH Sukarra. Lehenbiziko irabazlea. Eider Joritz. Asgarz. Asgarz. Entzulen saria irabazi zuen. Entzulearen saria bai. Urtziban. Bai. Sorotan Bele. 92ko irabazleak. Planto de jarraituko dugu. Jarraitingo dugu. Oso ondo? Raitz. 2020an. Sea Maiz. 97an. Lain. 2008koak. Zain. 2010an. Belako. 2012an. Eta Eskasti. Gati guzan ezik beste danak, ezta? 2013an. 150 puntu berriz. Eta zein da zuzenaren hirugarren erronda eta gero markagailuak onela ditugu 680 atzetik aurrera. Urtzi eta Iban. 360 Eiderrek eta Joritzek, 610 Jonek eta Izarrek. Eider eta Joritz, lastima, gehiago bizi dauteko aukerera izan dugu. Komodinak nola erabili, estrategiak ere garrantzia izaten baitu. Tira, hemendik aurrera hortan pentsatzeak ez baitu zentzurik. Baina, guztua guazti, Bai. Hombre, noski. Bi hori jotar etorri dira miluzera. Bi urte zituztenetik lagunak direnak. Etxera bueltan lagun izaten jarraituko duzu, Espero. Urtenik Eskondutare bagaude. Nola? Eskonduta, Ba, Bai. Orain arte ez dugu, ezkonduta zaudete?
Bueno. Hola esango dugu. Bueno, ba, guk Hortxe utzeko. hala ospatuko dugu. Eskerrik asko bikote eta hurrengora arte. Final aurrekoan gara, Miluzen, Urtzi eta Iban batetik. Pizka bat sufritu dugu, aurre, Baina, Urribarria berezkue badator. Ja badator. Berriz ere, Ondo. euren onera etorrita, eta nobedadea, Jon Eizar, zuek lasai? Sailkatu zarete, segituan. Bai. Puntu mordo bat, eskuan oso trebe ibilita gero, sentsazio polita da hori, ez da? Bai. Orain, ja sokatiran sekulako lana eginda biribilduko bagenu, primeran. Zuek atzetik sailkatuta, puntu gutxiagorekin, orduan erantzuten lehenak. Vale. Prest, bartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Johann Straussek ze ibairen izena jarri zion bals bati. Paso. Danubio, zenbat hilabete ditu urte sabatikoak? Amabi. Amabi, zuzen, zein kontinentetan bizi dira Dogon tribuko kideak? Afrikan. Zuzen, ze sigla ditu udalerri euskaldunen mankomunitateak? Uema. Zuzen, zenbat solairi ditu Gipuzkoako solairu bizigarri altuenak? 80. 19, zein herrialdetakoa da Bri gazta? Frantziarra. Bai, ze kiroletan aritzen da Jon Aberasturi? Paso. Txirrindularitzan, nola zuen izena Dedaloren semeak? Paso. Ikaro, nork aurkeztuko du Standa ETBren talent show berria? Paso. Barbara Goenagak zein hiritan jaio zen pizza? Italian. Zein hiritan Napolin? Nolakoa da eskarmentu handiko pertsona? Zakur? Zarra. Zuzen, zer da Georgia Smith? Idazlea. Abeslaria, zer da Australian Euskal Herrian gaua denean? Eguna. Zuzen, zeren txapelketa da Ipar Euskal Herrian ospatzen den xilaba? Bertxolaritza. Zuzen, ze kolore darama Irlandako banderak erdiko aldean? Txuria. Bai, non ospatuko da lehen aldiz Unx jaialdia? Unxen. San Martin Unxen, ze koloretako edukiontzira botako duzu atun lata bat? Horira. Zuzen, zein da Maite Arruabarrena abeslariaren jaioterria? Donostia. Errenteria, zenbat da 21 Behatzi. Zuzen, nork aurkezten du Euskadi Irratiko Ekosfera irratsaioa? Paso. Guillermo Roak, ze hiriburutako auzoa da Zaramaga? Paso. Gasteizkoa, ze erabiltzen du Mary Poppinsek egan egiteko? Aterkina. Zuzen, Jupa. zein da Tolosaldeko nesken arraun taldeko patroia? Paso. Izaro Lestaio, bigarren geratuz gero zein motatako domina jasoko duzu? Zilarrezkoa. Zuzen, ze herritan dago Muñatones gaztelua? Paso. Muskizen, zein bidek daramate Erromara? Guztiek. Denek, zuzen, ze hiritan ospatu zen lehen aldiz modaren astea? Milanen. Nola? Milanen. New Yorken, zein zen Isabel bigarrena erreginaren abizena? Trastamara. Windsor, zein elikagai multzoren barruan daude hilarrak? Lekaleak. Zuzen, zein da Nigeriako hiriburua? Niger. Abuja, zenbat txurro erosiko dituzu dozena bateko errazio batean? Amabi. Zuzen, zein emakume komunistak proposatu zuen emakumeen aldeko borroka egun bat egitea? Soñarak. Clara Zetkin, zer ez dauka estatu errepublikar batek? Erregerik. Zuzen, nola deitzen da Txileko deserturik ezagunena? Atakama. Zuzen, zer mozu zizkioten Ageda martiriari? Bularrak. Bai, 80 gora, zenbat urterekin hiltzen Tina Turner? 81. 83, nola deitzen zioten Irukietako sorginari? Zorgin aspertua. Zuzen, zein lurraldetan dago Osaze herria? Nafarroan. Zuberoan, ze koloretakoak dira 10 euroko bileteak? Gorriak. Gorriskak, zuzen, 60 gora zenbat kapitulu ditu Breaking Bad telesailak guztira? 75. 62, non gordetzen zuen Alibabak altxorra? Paso. Kobazuloan, zenbat irauten du 15 jokalariko errugbi partida batek? Ordu bat. 80 minutu, zein lurraldetan dago Iritsi da, Buñuelgo? Txara zaparra da! Hau batzuek! Epa, ze sokatira ikusten egun! Ondo? Mutile larri? Neskak larri iritsi da, azkenien? Jon Eizar, ze ondo? Ze sokatira, ze tentsio, ze nervio! Luze, Luze, Kanpotik nervio horiek barrutik zen moduz? Nervioso. Bai, ezta? Bueno, Jon Eizar, laburpena, Milusak estrenua, zelan joan da? Ondo? Ondo. Uste baino beta. Uste baino beta, eta etorriko sari indartxu horrengola, ezta? Hombre, bai. A ver. Zemo zain neskak, Fabikote, Eskerrik asko! esker. Urtzi eta Iban eta Urtzi, haupa gabon berriro ere. Ke hai. Monotonia, errutina, zer den. Errutina gozoa, bestalde. Errutina zalea gaitugu. Bai, ez da? Bai. Bueno, nabari da. Esan dugu, 16. saioa berriz ere finalean. Berriz ere finalean dotore. Eta zakua, geroz eta dotoreago. Errutina zalea hau ere, ez du dirurik askatu nahi eta erne gaur joko baititugu 32.775 euro. Iupa! Eta hori,
Bai. Errutina, monotonia, hori pixka bat puskatzeko. Gure publikoa, Laskorren ikastola, eta bakaikuko barnetegia. Hau bazuek, segi horretan. Urtzite Iban, bastakura bideratuta, 32.000 eurotik gora. Gure zakuan, zemuz? Ondo. Ondo? Bai. Bai, urduritasunak ja neurtzen dira, ezta? Bai, hori. Amabigarren finala, zuekin, Amabi. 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 Errekor guztiak hausten ari zarete. Zorte hon, Urtzi, Iban. Galdera, adidanok, eliz gizonak izan dira. Hau da, abadeak, apaizak edo fraideak. Bizitzako momenturen baten, gehituko dizuet. Denpora. Joanes Leizarraga. Jose María Jimeno Jurio. Mariano Ferrer. Pedro Aguerre. Jose María Arizmendiarrieta. Arnaut Oyenart. Ignacio Zuloaga. Beñat Rodrigo. Julen Lekuona. Bernard Goyenetxe. Castor Jauregi Beitia. Egiaztatu egingo dugu. Bueno, nahiko txo. Iakatx. Ariketa, bikaino egin da Urtzite Iban, Osa, irratian egon zen, baina... Sakurako bidean, Baiztatu. Iruakatx. Izan moan. Eliz gizonak izan dira. Eta... Vale, baiztatu. Iru, Zeaken, Jose María Jimeno Jurio jarri dugu. baina bizazkago gaizki. Bai, bat hori. Eta bestea, Julen Lekuona. Vale, listo. Julen Lekuona uste baietz, baina... Uste, izan zitxeko lazkagoko apaitza. Gero gozaz dago. azken segundoak. Denpora. 32.775, hamaikakoa zuzen kokatu beharko genuke, eta urrezko galderaren erantzun zuzena. Eskuratu horretarako. Urrezko galdera, Urtzi Iban, 11 hauetatik 2 inoiz espetxeratuak izan dira. Denpora. Ariketa egin da. Urtzi, Iban, zemoduz? Arrastoik ez. Biren faltan ginala eta horren boltak ebili. Bai, baina bestela batzuk bai, baina beste batzuk ez apaiz izan ote ziren edo ez nort ziren ere jakin gabe. Baina tira. Joanes Leizarraga. Hori nahiko zera. Bai, atalean jarri dugu, zuzena da. Apaiz Lapurtarra itun berria itzuli zuen Euskarara 1571 urtean. Ignacio Zuloaga. Hori asmatu diago. Ez. Beñat Rodrigo. Ez. Ignacio Zuloaga, margolari Eibartarra, Beñat Rodrigo, aka Kiliki Fresko, Chill Mafiako abadea nahi baduzue apaiza, ez. Abeslaria, artista. Jainkua bea. Hori da. Jose María Arizmendiarrieta. Bai? Korporazioko hortzaia. Oso ondo, Arrasateko kooperatibaren sustatzailea izan zen, Markina Xemeñan jaiotako apaiza. Castor Jauregi Beitia.
Ez? Ta paisa? 19. eta 20. mende arteko euskal toreatzailea izan Torero zen. Kotxerito de Bilbao, deitua. Bernat Goienetxe, bai? Zuzena da? Matalaz, ez izen ez ezaguna, Zuberoko herritarrek noblen aurka egindako altxamendu baten buru izan zen. Pedro Aguirre? Axular, bai? Axular, Sarako apaiza. 175 euro. Iban Urtzi. Jimeno Jurio. Mariano Ferrer aldatu egin diago eta... Zuzena da? Artaxoako etnografo eta horrezko euskaltzainak apaizua utzi zuen 1970an. Etnografo oso ezaguna, lan handia egindakoa. Aldatu dugu, Baitik ez dira, gero berriro ekarri dugu baira Mariano Ferrer, kazetani handia. Bai? Apaizegian ikasi eta Jesusen konpainian sartu zen, kazetari donostiarra, 1978an utzi zuen. Arnaut Oienart, bai? Ez. Ez... Juan Pérez Lazarragarekin batera ezagutzen den lehen idazle laikoa da zureotarra eta gaizki jarritako bestea, Julen Lekuona, hau bai. Ez toka mairuko partaide Oiartzuarra, gitarraz lagunduta ematen zituen mezak honek. 225 euro, Urtzite Iban, biakatxekin geratu gara, batean ibilita, dantzan, aurrezko galderarekin zagertatu den 1000 euro irabazteko aukera. 11 hauetatik 2, inoiz, espetxeratuak izan dira. Pedro Aguirre eta Oienart, zuen ustez. Axular eta Oienart. Pedro Aguirre, zuzena da? Arizmendiarreta eta Goienetxe ziren, frankismo garaian bata, eta Mauleko Gazteluka presondegian egon zan bestea. Urtzi ban, zuen librezarete, zankuak preso hartuta oraindik ere, baina segi horretan beste 225 euro irabazi dituguta, zoazte zankuaren bakean. Anaiot! Eta zuek eskerrik asko etxien, badakigu geurekin